Bueno, hasiko gara, bale? Beitu. Hone dira makil batzuk eta Montessoriren makilak moduan ezagutuko dugu, bale? Deitzen dira, Montessori da jolas batzuk dira, bale? Eta die solako makilak, baina gorriak. Nik ez ditut margotu, bale? Baina, bueno, berdin da. Orduen, hartzen dugu hau, eta orain, isil-isilik ingo dut, bale? Eta zuk errepikatu idingo dut, eta zugero, bale? Hori izaten nuen. Hori galdetu behar nizun orain. Eta orain, banan batuko dugu berriro.